Kaixo izeba, postontzia ustu dut, begiratzen bat gutun. Ai, ene, utzi hemen mesedez. Oso lanpetuta zaude? Bai, erreserba asko sartu dira bapatean. Ea, nik irakurriko dut posta, ados? Asko eskertuko dizut. Gasaren faktura, argindarraren faktura, uraren faktura... Hauek ez irakurri, mesedez. Lasa gehiago daude. Ea, hau propaganda da. Eta hau? Ez dakit zer den? Ostatuen elkartea. Izeba, zuk badakizu hau zer den? Ostatuen elkartea? Ez dakit, irakurri. Kaixo, ostatuen elkarteak sari banaketa antolatu du aurten. Nork irabazi du ostatu honenaren saria? Pilartxo Enea ostatuak. Nola? Izeba, sari bat eman digute, begira, irakurri? Ostatuen elkartea? Sari banaketa? Ostatu onenaren saria? Guk? Ai, ama! Hau poza! Zorionak, Izeba! Zorionak zuri ere? Sari bat, hau da, hau! Osabari esan behar diogu. Egia, Ramon, etorri! Zer gertatzen da? Osaba, onena gara. Zer? Ostatuen elkartetik. Ostatu onenaren saria. Ene bada. Sari bat? Hau da marka. Bai, ederki! Itxaron, oraintzen ator. Baina norazoaz? Osaba, etorri ba? Hau ospatu egin behar da. Bai, horixe. Ekarri, nik zabaldu! Ala! Eta hiru. Hortxe. Gora Pilartxo Enea ostatu da. Gora! Gora!